Monica Bellucci Italiako Città di Castello herrian jaio zen 1964 urtean. Zuzenbideko ikasketak egin, gaztetan modelo lanetan aritu, eta antzezpen eskola jaso ostean, 1980ean hasi zuen aktore ibilbidea Dino Risi zuzendariaren Vita coi figli filmean. 1981an lortu zuen lehen aldiz film garrantzitsu batean rola, Francesco Laudadioren La Rifa. Handik urte batera, Francis Ford Coppolaren arreta bereganatu eta Dracula filmean egin zuen bere lehen agerraldi sonatuetako bat. Italian, hainbat rol bete eta gero, Monica Bellucci Frantziara joan zen bizitzera eta 1986an L'Appartement filmean aritu zen Gilles Mimoniren zuzendaritzapean. Obra horrek emakumezko aktore gazte honenaren Cesar sarirako izendapena ekarri zion. 1980ko hamarkadaren amaieran eta 2000aren hasieran Frantziako hainbat ekoizpenetako protagonista izan zen. Jan Kounen zuzendariaren Dobermanen, Asterix and Obelix Mission Cleopatra eta Gaspar Noeren Irreversible polemikoan. Frantzian, bere lanbidea garatu bitartean, nazioarteko ekoizpen garrantzitsutan egin zuen lan. Stephen Hopkinsen Under Suspicion filmean, Antoine Fuquaren Tears of the Sun filmean eta Wachowski aizpen Matrix sailean. 2004an Maria Magdalena izan zen The Passion of the Christ filmean Mel Gibsonen zuzendaritzapean. 2014an Milik Atena ezurmamitu zuen Alice Rohrwacher zuzendariaren Le Meraviglie zinta. Film horrek txalo ugari jaso zituen Canneseko zinema jaialdian eta epaimahaiaren sari nagusia irabazi zuen. Iaz, Estatu Batuetako Mozart in the Jungle telesailean parte hartu zuen Bellucci, Gael García Bernal aktorearen ondoan, eta aurten David Lynchen Twin Peaks telesailean agertu da. Emir Kusturicaren On the Milky Road izan da, zinemaretoetan ikusi ahal izan den bere azken lana. 3. aldia da Bellucci zinemaldira etortzen dena, eta gaur belodromoan jasoko du Donostia saria bere zaleen aurrean.